Bueno, Donostiari dagokionez, nik uste dut parte hartzea importantea izan dela, bataz beste 700 bat lagunek edo parte hartu dute, gehienez 500 izan zian lehenbiziko batzarrean, baina gero egon dira beste 3 batzar, eta beraz, Donostian 700 bat lagunek parte hartzea, nik uste dut hori dela lehenbiziko datu azpimarragarria. Alde horretatik positibotzat jotzen dugu, eta gero beste alde batetik, orain tokatuko zaiguna da, nazio mailan onartu ditugun printzipioen arabera, Donostian sorturen ildo politikoa finkatzea, eta batez ere kalea berreskuratzea. Azkeneko 2 urte hauetan instituzioetan presentzia handia eduki dugu, baina era berean egia da, oraindikoz ez dugula lortu kalean geneukan garai bateko muskulu politikoa edo berreskuratzea, eta beraz, Donostian badaude beste Euskal Herriko herri guztietan ere nahiko motibo kalean egoteko eta bestelako Donostia bat aldarrikatzeko. Orduan gure erronka izango da, bigarren erronka izango da hori kaleratzea, eta gero hirugarrena, Donostiako udaletxean bildu dago, baina Donostia osoaren aktibazioi begira, gure asmoa bada Euskal Herria Bilduren nolabaiteko zuzendaritza politiko bat edo sortzea Donosti mailan, bestelako Donosti horren aldeko hildo politikoak finkatzeko. Legalizazioak adierazten du, orain dela 10 urte Estaduen aldetik plantatu zen errepresio hildo gogor horrek ez ditula bere emaitzak eman, beraiek ilegalizatu gintuztenean pentsatzen zuten desagertu egingo ginela. Gaur 10 urte beranduago hemen gaude. Garaipen txiki da, gogoran hartu behar dugu badaudela beste erakunde batzuk oraindik ilegalizatu daudenak. Donostian ere daude 15 bat gazte edozein momentutan espetxeratuak izan daitezkenak ilegalizazioa dela medio, eta beraz, ilegalizazioaren aurkako borroka horretan urrats importante bada ezker abertzalearen legalizazioa lortzea, sorturena, eta hemendik aurrea, sortu tresna legal bat bihurtzen da ere, eta beraz gaur arte, bai masa borrokan, bai kalean, bai borroka ideologikoan esparruan ez geneukan tresna bat edukiko dugu. Udaletxea begira gauza ez da gehiegi aldatuko, erabakia baita Bildu edo Bilduren baitan lan ingo dugu lan instituzionala, baina beste esparru guztiei begira aldaketa nabarmena da bai.